Bai, bai. Bai, bai. Nik kenduko dut, pero zuen baimenarekin, bai, distantzia dagoela eta bai. Itzalditako ziklo bat antolatu dugu web Euskal Hezkuntza eta Nafarra Ateneo eta ziklo honetan laguntzaile izango dira, laguntzaile horiek Etxebarriak emango ditu eta itzaldi ziklo honen zientziasko, euskarazko itzaldi ziklo honen helburuak bi dira, bereziki. Bata da, zientziak gizarteratzearena, pentsatzen dugulako, ikusia gainera pandemia garai honetan, komentatzen ari ginen bezala, kultura zientifiko gabezia daukan gizarte batetan bezala dela. Ez da, horrela pixkat, gertatzen ari den inguruko hausnarketa kritiko konstruktibo eraikitzailea egiteko tarte, eta igual gaitasun gutxi izaten ari da dela, ez? Orduan, hildo horretatik, pixkat horretak pentsatuta, zikloaren asmoa da, itzaldi hauek publiko zabalari sustituta egotea. Bai emakume, bai gizon, bai gazte, bai izakazte. Entzun nahi duen guztian entzako zuzentuta egon da, ezta? Eragarriko zaio, hori batetik. Eta garraren helburua da, zuzen ere zientziaz, euskeraz aritzea eta egitea, ezta? Euskara ere, baterako gure hizkuntza eta hortaz, edozein esparrutan erabili beharko genukela eta hori garren mende honetan normalizatu egin beharko genuke euskararen erabilera, ezta? Eta ez murriztu egun jakin batzuetara eta Nafarroa badaki horrela euskararekin. Eta ildo horretatik ere pixkat Jose Ramonekin batera itzaldi bakoitzan solaskide bat egongo da pixkat hortan azalduko duen gai horren inguruan aplikua edo bintzat horretan badabilena eta zehazore esatekorik izango duena. Eta ez zuzen ere, gaur esarrera lehenak izateko dugu. Hau esan da, izlatea Jose Ramon Etxebarria izango da, uste dute benetzaten guztiok ezagutzen duzuela, baina, ezkontxo bat egingo diot, bereziko delako, eta Ekintzegatik. Aldez aurretik eskerrik asko, ziklo honetan parte hartzeko prestutasunagatik, eta hori esan da, Jose Ramon Etxebarria gernikarra da, hori barren ere izan dut da, hanka sortua, familia hartakoa, euskaldun batean ez izen, bere etxeko hizkuntza euskara izan da beti, eta euskararekiko atxikimendu hori betetik dagozu, ezta? Euskararen erabilaren sustatzaileen modura ja gaztetik hasi zen. Gora jantzenean ikastera, unibertsitatera sartu aurretik, helduen euskalduntzara hartu zen santutxu euskaltegian, uste dut, eta bertan, beste gauza askoren artean, euskalduntze horretarako metodo bat ere prestatzen hartu zen lanbide batzuekin, horretara dedikatuko ziren pertsonek edo ezaten horretaz gain, unibertsitatean sartu horretik ere garai hartan ezagutu zuen askatasuna aldizkaria, euskaraz idazten zen da, eta irakurtzaz aparte bertan idazten ere hasi zen. Unibertsitatean sartu zen, Ramon Etxebarria ingenieria da eta fiskal doktore. Orduan, garai hartan gazteleraz ikasten zen, baina lortu zuen euskaldun ikasle batekin taldetxo bat egitea. Eta
ikasle horiekin taldea egin, hor saiatu ziren euskararen erabilera ere sustatzen, baita zientzia eta teknologia horretan ere, hor badago anekdota bat batek altutu zizula elektronero esaten den euskara, kontutuko diguzte igual. Bueno, gorrez. Inok interesa badu, bai. Gara jartan ere, besteak bestez, bizitzak oso apilo bat egin ditu euskara gizarteratzeko eta bizitzen teknologia arloan erabila izateko. Jenditzik hasten ari zen gara hartan, ezagutu zuen Donostiko ingenieriak ari zirela ekate izeneko talde bat osatzen, zuzen ere ingenieritzako terminoak eta euskartzeko eta euskararen erabilera sustatzeko, eta hori ere hartuta edo horiekin batera. Zuzen nintzen zera hortan ere lortu zenuen talde bat sortzea, Z-kate, bai. Eta hor hasi zineten pixkat eta asko euskara terminologia hori sortzen hasiera hori izartzen egiten zen. Eta hortik abiatuta, horren karrera bukatu eta lanean hasi zenean, irakasle sartu zen hizkuntza fakultatean, eta, ikasle zelarik apuntak euskara sartu zituen berak. Bai, Ikasle zen garaiakietako apunte horiek baliatu zituen gero, irakasle izan zenean, bera sartu zenean klasea eta horretik gazteleraz ematen ziren, baina bera euskara apunte batzuk euskaraz, apunte horiekin lortu zuen ikasle euskaldun bat zikintzea, eta hori euskaraz ematen zezkien klasea, eta era berean, estatuta zeuskan apunte horiek beste irakasle batzuekin partekatzen zituen, eta horrela hasi zen euskarazko materiala sortzen unibertsitatean klaseak eman izateko. Hori zatekeke hasieratzeko laburretxo bat, beste pina gauza dira. Asko da, ja, Gure sorkuntzan ere parte osatu izan da, garaia sortu zenean loko ikastaroetan irakasleak zen, talde eragileko kide izan zen, fizika saila berak sortu zuen, eta saiatu izan zen, egun ere bide luzea testuguntzan zuzentzaile, itzultzaile ere iezara, beste hizkuntzatan egiten zeuden lanak euskaratzen, eta zuzen ere badago liburu bat, pixkat importantea izan daitekeena, dela, Einsteinek idatzi zuen erlatibitatearen teoria. Eta uste dut izenburua dela, erlatibitatearen teoria Einsteinek berak azaldua. Eta honen itzulitatzen. Klas materiala ere, ez dut esan, ekate talde hori ere izan zen, gerora endiar izango zenare sorrera, ezta? Eta gerora ere zuzentzaile, itzultzaile ikaslea izela, iklas materiala ere berak sortu zuen, hori izan zen, hortan ibili Eta nire belaunaldikoak eta nire atzetik datoz batzuk ere ezagutu izan dugun saioka zureak dira, ezta? Bai. Bueno, ni suerti eukidu dalako da hori, lagun honak topa ditu dela beti. Eta esan dituzun gauza guztiak neuk ere egin ditut, baina taldean. Talde honean egon naizelako, kontu. Hori kolektiboa da, kontu. Ez eskaskotan esaten diate, nola ba trampa indor, lagun honak hartu eta elkarrekin egin. Bai, bardin da, baina egia da. Hori da esteko lotxarik esateko, hori hola dire gauzak askotan bueno, listo, bardin da. Ez da eskara losatuko horretan, nahi baduzu, hau kontatuko dugu eta hori juzgatuko dute gero. Ia egia dan edo gozurra da. Egun ere, liburu, artikulo, kapituloa, idatzi ere, pilo bat idatzi duzu bai akademikoan eta bestea gero batzuetan ere, bai. Arretasuna dizkaina, eta beste batzuetan, bai. 2007an erretiratu zenuen, baina segitzen duzu Wikipedia euskaraz edikatzen.
Bai, hori importantea da nire ustez, bai. Eta bestetik, sariei dagokionez ere, ekatuko dugu, 2011an kafe bihar saria ematzen zutela, delitua berezidu saria, 2020an eusko ikaskuntza, Manuel Ona saria maite dutena. Teknologia lorrak euskalduntzeko dinako lan izugarriaren batik, euskaltzaina ere bazara, eta hau esan ez ditudan, hainbat gauza. Bale. Bueno, hau da. Eskerrik asko eta gehiago. Prestatu duzu izugarrizko lana egin duzu, nik baino gehiago dakizu mitaz. Hori be, bai, zen hiri astu iten zaizkit duzu. Oso asko daude. Ederki. Mila eta mila esker bihotzez, Bueno, eta zagarren izango da gaur, Jose Ramonekin batera solaskide, izango duguna, eta, zagarra bihotzuko zer guztia eta ezagutzen duguna, ez da? Zagarren etxaldekukoa da, Nafarra, beraz, bere ikasketez, farmazia ikasi zuen, baina guzti dut gutxi aritu zarela horretan, ez da? Horretan gauza gutxi. Jarduera nagusia izan da, helduen euskalkuntzaren munduko lanketa. Hor ere, Arturo Kampion euskaltegiko sortzaileetakoa, sortzailea. Euskara eskolak eman izan dituzu dagoetatuta Dosikea, Sartaguda eta Sakana, ez dakit Arturo Kampionekin edo zure kasa, euskalkuntzea. Ondoren Arturo Kampioneko zuzendaria izan zara, retiratu duzun arte, Arturo Kampionen agotzarenean, libururen batetan partatu duzu, entzugairen batetan ere partatu izan duzu, euskaltzailea ere da, 2006an euskaltzailea dugaz eta 2007an euskaltzailea oso, zituzten, eta 2008an Japonen seiko zuzendari. Baita euskaltzaileko zuzendaritzako kide, eta hogeita batean Nafarroako eskaintzako arduraduna. Komunikabideetan ere idatzi zaduzu, Euskal Herria batean agertu zara, eta beste komunikabideen euskara zehazten. Jako euskalgintzako zaile nagusietako. Eta beste amaika gauza, ezagutu direnak. Eskerrik asko, bertagatik, eta zuen emango zuen. Joskara hori emango dut, itzaldia egiteko, eta gero berarekin solatuko. Bai, oso nik esan nahi dut aurkezpen txiki baldi, gauza gutxi batzuk esan duzulak uste dut Josera asko, ala erasko gehiago esan daiteke, baina Josera beti lotuko dut bizpairu gauza ditut buruan Josera etortzen zaidanean QEU da bat, han ezagutu genuelako elkar, eta han talde gazte bat bazen, esan behar dut gehienak utila zirela, zientzietako terminologiaren inguruan eta lan ikaragarri egiten zutenak, eta handik progabai, edo Donostian bazen talde bat, beraiek erabatzuten beste bat, nola talde horrek denak, asko ziren, tartean nola egin zuten lana, zientzia arloan, untzetik azteko kasik, ez baizegoen gauza gutxi baizegoen, gertagoetik bat zegoen liburu pare bat, baina gero zer lana egin zuten hoiarena. Bat beraz gurekin, beste lotura bat egiten dut Josera eta adaitasuna, ekarri dut adaitasuna, Joserak askotan esaten duelako eta nik uste dut importantea dela, hau da, nik ikusten dut ezara komprometitua herriarekin, Euskal Herriarekin eta bere errutilearekin, Santutxukin eta bai Gernika eta Eibarretik ere, komprometitua Euskararekin, komprometitua zientziarekin eta unibertsitatearekin. Guegutik hasi zen, baina gero Euskal Herriko Unibertsitatean ere horraritu da eta oso komprometitua egon da horretan ere. Ni beraz, lotura horiek UEU, unibertsitatea, zientzia, eta esan dudan bezala lanean aritu da taldean, eta berak oraintza aipatu du, jakin izan duela beste hainbat kide oso bide lagun onak bilatu dituela egin dituen lan hori denak aurrera eramateko eta horrekin lotura edo.
Eta bueno, hemen anaitasuna begiratuz eta ikusi du. Zertaz idazten zuen Joserrak, bueno, idazten zuen hizkuntzari buruz, esan dut hizkuntzarekin konprometitua zen, adibidez ikusi dut hemen uste dut horretan datorrela, ea nola erabilidea. Ja egiten duzun, hori jarri behar da, ez dakiz zer, holako hizkuntzaren inguruko artikuluak. Gero beste bat ikusi dut zientzietakoa, ez dakiz bombari buruz, zeler gaiuri buruz, eta beraz ikusi oso bi arlo diferente ikusten ditugula, baina oso dugula zientzia eta hizkuntza. Eta gero beste bat U-euri buruz, eta kontatzen du Iruñera nola etorri zen Iruñera lehenengo urtean hasi zenean U-eur 1977an uste du. Hori da. Eta kontatzen du, bueno, urte horretan zenbat ikasle aritu diren, zein lurraldetakoa diren hor aritu diren ikasleak eta bar. Eta tartean kontatzen ditu gero, gertatutakoak. Futbolean nola aritzen ziren, eta hau beste, eta min hartu zuela berak hemen Iruñan. Orduan, oroitzapen oso nadu Iruñaz, naiz eta eskuineko eskua uste dut hautsi zuen. Hautsi ez, atera. Atera. Konortea galdu nuen eta itxartu nintzen ospitalean, justo nire emaztea etorri zen asteburua pasatzeko nirekin Iruñera, eta justo iritsi zen, eta ez nengoen ospitalean nengoela. Eta izen zen atera nuela azurra, ez esan apurtu. Atera nuen, konortea galdu nuen eta enintzen enteratu. Eta itxartu nintzen ospitalean bertan, eta horren emaztea nuela. Bueno, maite duenak sufriarazi egiten dugu batzutan eta hola izaten. Bueno, baina ikusi orduan Iruñarekin lotzen da dugu uste dut Joserra. Joserrak Iruña asko maite duela. Anedota bat ezagutu gehiago, eta jaio nintzen etxea, ni jaio nintzen etxea, Gernikan jaio nintzen etxea, Iruña deitzen zen. Nik horregatik esaten dut beti naiz jaio naizela Euskal Herriko bi bihotzetan aldi berean. Egia da? Gure etxea zen Iruña. Lotura handia izan du, U-eura etorri delako urtero Iruñera, urte askotan etorri da. Alaba bat ere hemen bizide, Iruñerrian. Hitzaldiak ematera, divulgatzailea ere badelako, hitzaldiak ematera askotan etorri da Nafarrora, hartu zaio. Gustora etortzen da gainera. Oso. Eta beraz, horrekin lotzen dut, eta bestea, esan dut, anaitasunarekin eta Imanol Berriatuarekin. Bai. Zergatik, berak beti eskertzen du, hitzaldi guztietan edonon, eskertzen du beti Imanol Berriatua berari, nolabait lagundu ziolako ikaragarri idazten, euskara lantzen. Ez eguen nor? Bueno, esker honekoa den nik ere aipatu egin behar dut, berak zor bat ikusten duelako Imanolekin, eta haren laguntzari esker, benetan ikasi du idazten baina da metikuloso ikaragarri, metodikoa eta oso metikulosoa. Azkenekoan egon naiz berakin beste fundazio batean, eta benetan kontrolatzen zure koma hori horrez, esateko euskara, bihotzean izan duela, zientziarea bai, eta gaur heldu zaigu, nik ulertu du lau irautza handienak, ezagik gizateriarenak edo hizkuntzarenak. Ez, gizateriarenak. Pasetan dena lotuta doala. Hemen, eskerrik asko, benetan dinotzuet oso posin hau, batzutan esaten da, jentea eta kantidadea, kontuz, kantidadearekin kontuz, ondo dago, zenbatak gehiago hobeto. Baina espero dut, hau lehenengoa izango ez denez, urrengoan jente gehiago etorriko dela, ze badakita oso pasatuko dela. Bueno, hori farola da, arroa, badakizu Bilbokoak arroa gara. Baina hori esan da. Zertaz, katozen, lau iraultza handienak. Eta izango dire iraultzak, benetakoak, ze askotan esaten da, Sobiet Batasunako iraultza edo Frantziakoa, baina oso lokalak izan ziren. Nire iraultza horiek dira gizateria osoarenak. Eta, saiatuko naiz zuek konbentzitzen. Bai, zikloaren helburua Inesekin berbaiterakoan zan divulgazio zientifikoa. Eta berak ondo esan du hasieran, nik ez dut
ulertzen persona kulto bat 21. mendean zientziari buruzko oinarrizko ideia batzuk ez dauzkana. Nire ustez hori ez da posible. Hori da deformazio bat. Humanismo aldetik, denetarik jakin behar da, ez da izen behar espezialista, hori beste kontua da. Baina minimo batzuk, eta, bueno, ni saiatzen naiz minimo hiek ematen. Bueno, honako 4 hitzaldi prestatu ditut, uste dut oso bariatuak izango direla eta desberdinak. Baina lehenengo hau esango genduke dela gehiago hizkuntzarekin lotua. Beste batzu ja dire teknikarekin eta fisikarekin lotuak. Baina ez ikeratu, ze beitu lortu dut Bilbon, gai hauek emon da, kuadrilla bat, dozena bat lagun, nire edade ingurukoak enamoratu jataz. Eta orain eskatzen ari dire olakoak emoteaz. Bueno, baia, hori lortzen badot, oso posik. Eta seguru baietz. Zein da, ni joango naiz proiektatzen gauzak eta esango ditut edo zein astakeria gero defensarako zuek nahi dozuena esango duzue. Inoiz egin den asmakizunik arrantzizkoera. Galdera hau askotan endigute. Eta orduen jentea doa gauza materialetaz. Zaten duzua dala, gurpila dala, goldea dala, telegrafoa dala, zer esango dut, hegazkina dala, antibiotikoa diela. Baina nire proposamena beste bat da. Nire ustez, gauza etereo hutsa da, gauza inmateriala, importantea, eta zein da? Aiba, hausko hizkuntza. Nire ustez, inoiz indan asmakizunik handiena, hausko hizkuntzanaz. Eta horretaz hitz egingo dut hitzaldi osoan. Bueno, historiako iraultzen dira. Nik badut irakarleak onak izan ditut, lagun onak izan ditudan bezala, personalki nuen ezagutzen, baina honen lanak ezagutzen dituen irakurriz. Irakurtzea importantea izango da testu honetan. Michel Serres, frantzesa. Bueno, esan frantzesa, occitano kontuz. Hizkuntzaz ere, ama hizkuntza zan occitano duna. Zan Lotte Garon, hor Garona zerean, Bordeletik berantz, hango zerrekoa, eta bere ama hizkuntza zan hori. Gero, nagusitarako Frantzian, lehenengo gerra eta gero egin zan akulturazio eta kolonizazioarekin, astu egin zuen hori edo ez zuen erabiltzen. Eta bera oso hizkuntzalari ona bere bazan, zientziaren filosofo bat zan. Bueno, honek eman zuen hitzaldi bat ikaragarri politan 2014an, nik lortu nuen internetetik bere zera, eta eman ziren hitzaldi osoa, grabatuta horregatik nahi nuen hau grabatzea zuentzat, ez dut esan nahi horren besteko naizenik, ez pentsau. Gure humiltasunean, Frantziako ikertzaile eta teknologo importante guztiei gazteei, informatikaren munduan eta konputazioaren munduan zebiltzanei, eman ziren hitzaldi bat, eta 3 gauza hauen inguruan, nik esango ditudanak. Berak esan zuen 3 iraultza egon direla. 3. Bueno, esan zuen, 1, hizkuntza idatzia. 2, imprenta. Eta 3. PCA eta internet. Hori da bere idea. Eta nik entzun nuen hitzaldi osoa, hor dago, entzun nahi baduzue, frantzes ederra darabil, oso komunikatzaile ona zan, ritmo honean, dana ulertzeko modukoa. Eta, hemen falta da zerbait. Falta da, unibertsuaren sorreran bezala, lehenengoa. 0 pausua, ahozko hizkuntza. Hori zeizen da Big Banga. Orduen, historia hori kontatuko dizuet. Ideia asko berari lapurtu dizkiot, besteak nire kreaziokoak dira, eta gero aplikazioa euskerarakoa. Bai? Bale, Big Banga. Big Banga, badakizue, entzun duzue zer dan, horrazten da dana, historia. Gero fizikako denporari buruzko hitzaldi bat daukot, eta hor eztabaidatuko dugu, nola sortzen dan denpora eta bar. Bai? Hori gero, beste hitzaldi baten. Nire ustez, zergatik da iraultzarik handiena eta Big Banga, nire ustez, ahozko hizkuntza da gizakiaren kreazioa. Gehiago esango dut, homo espezieren batek, homo bat, homo sapiens edo besteren bat, ez dita jola, noizbait, ahozko hizkuntza abstraktua erabiltzen hasi zen, noizbait.
badaukagu datu batzuk, gero gitxi gora bera, noiz izan ziteken, neandertalak ere, dirudi baietz, bueno, hori datuak gero emango ditu. Eta ni dinot, ahozko hizkuntza bihurtu gintuen gizaki. Itu zer da, gizaki zer da, nire ustez ahozko hizkuntza bihurtu gintuen, hori nire pentsamentua da. Ez da froga matematikoa, nire pentsatuta, unarketaz hori pentsatzen dut. Eta ez bakarrik hori, ahozko hizkuntza tresna bat da. Tresna bat da, inmateriala baina tresna. Baina tresna kolektiboa. Behar dira gizaki gehiago, horregatik kolektibitatea niretzat oso importantea da. Oso, handia edo txikia, kolektibitatea. Baina kasu honetan iraultza dinot mundu osokoa, ze gizaki guztiena eta hola sortu zen gizartea. Gizartea, ene ustez, esan sortuko, ahozko hizkuntzarik ez pasan. Orduan, da kreazio aldi berean da ahozko hizkuntza, gizakiaren kreazioa, nola baita esango den duke gizakiaren burua, da ordenagailuaren memoria, eta beste guz asko. Tresna, danetarako balio duen makina. Hardware, informazioa sortu egiten duena. Bidali eta hartu eta transmititu, dana itzen dugu. Eta gorde memorian. Dituzu, ze kurioso dane. Gero ikusiko dugu memoriarekin ze pasatzen da. Memorian, bildu eta gorde. Importantea. Zein da emaitza, ze tresna maravilloso dan hori, esaldiak egitea. Infinito esaldi, infinito. Kombinatu egiten ditugu nahi dugun medure, nik gaur hemen botatzen dodan diskursa irrepetiblea da. Improvisatzen ari naiz. Eta zer esaten dudan, ataratzen dana atarako da, baina berrido, imposible izango da berrido esaten. Hori misterio izugarria da, bai. Soinua botatzen dugu distantziara. Eze aparatu ederra. Ez da eterioa da. Esaten dut eta joan da, agur. Ahozko hizkuntza da, guztiz eterioa. Esaten dugu eta galdu da. Eta edozer transmititzen dugu. Transmititzen duguna izan daiteke benetakoa, erreala, edo izan daiteke imaginarioa. Eskerrak horri, egiten dugu zientzia fikzioa ere, zientzia estana, baina fikzioa esaten da, bardin da, baina interesantea da. Homo sapiensa, epinido 40.000 urte, 1.000 urte, bardin dit. Homo sapiensa badakigu gizaki esala sentidu horretan. Neandertala badirudi baiet, eta agian lehenagotik ere, kontu, hori ez dakigu. Baina hori, tresna eta komunikabide, importantena. Kolektiboa eta universala. Guztiena, gizaki guztiek daukate hizkuntza. Esan daiteke istripu bategatik edo ezin hitz egin, baina hain daiteke keinu hizkuntza, hain daiteke mila gauza. Ondare publikoa. Danuna. Ez da inorena eta aldi berean guztiona. Jakintza kolektiba transmititzeko metodoa. Ahozko hizkuntza. Inoizin den, nire ustez, hau baino, asmakizun handia horik ez dago, nire ikuspuntutik. Dana albidetu du, ahozko transmisioa, gainera, gizaki bera funtzio asko dauzka. Igorlea, hartzailea, asmatzailea, dana da. Gu, makina, izugarria gara. Zu eta nok, askotan esaten da ontsa epaileak eta zailak eta erresa direla, gero komentatuko dugu hori, baina persona ignorantena, komillas, tontuena za, gai da dandana egiteko. Personatik persona oso distantzia txikia dago, oso txikia. Ignorantena eta jakintxuena ze diferentzia dokate, ahi ba. Ez da, sortuz, eta gainera beste gauza bat, problema, transmisioa. Transmisioa aldakorra da. Aldatu egiten da, transmititzen dan bitartean. Ipuin zarretan bezala. Ipuin zarrak bakotxak, zer detailetxu bat sartzen du eta diferente da. Nere ustez, eta da, ahozko hizkuntza izaki biziduna da. Izaki biziduna zer dire? Sortu, garatu, eta hiltzen direnak, hizkuntzak igual. Komila artean, nahi bat zuen metafora nahi duzuena, bardin da. Lehenengo
iraultza badakigu zendan, sorrera da importante. Beste eskinateke hemen egongo. Bigarrena, hizkuntza idatzia. Bueno, hizkuntza idatzia hori ezagutzen duzu Hammurabirena, eta hau, Moises izango da taulak, legearen taularekin. Kristo aurreko 2. milurteakoan, hor nonbait, hori dala 4.000 urte, ez gehiago. Beste iraultza izugarri bat sortu zen. Ordura arte dana zen ahozkoa, transmisiba. Mitoak eta gauzak, dana. Baina hemendik aurrera, irudiak egiten hasi ziren, simbolismo bat, baina hemen gauz asko idatzita dauz, deszifratu direnak. Irudiak, margoak, kobatan egiten ziren marrazkiak. Horrek ere zerbait adierazten zuten. Ez ziren idatziak, baina bueno, aurre idatziak. Hau da misterioa, soinua irudi bihurtzea. Pentsatzen duzu ez da hori, soinu bat, ni ari naiz hitz egiten, eta hau dibujatzea. Hori izugarria da, Ikustea da, soinua ikustea. Soinua belarritatik sartzen da, eta orain sartzen dugu begietatik. Bueno, ziurrenik lehenengo harriak zizelkatuz, egiten ziren harriak eta taulak, eta aldi berean fosilak, zientziaren hitza, fosilak sortzen ziren. Testu idatzia fosil bat da. Betiko berdin, geratzen da. Eta kuriosoa da, zientzilarientzat fosilak oso importantea dira. Iragan guztia irakurtzen laguntzen digute. Fosilak. Hilda dauz, harriak dira, ez dute zer, baina irakurtzen ikasi eskero, hor da trukoa. Bai? Bueno. Eta gainera, behin idatzita betiko. Betiko da. Ezin da aldatu. Antxe dago. Ordenagailuko gauzak idatzi daitezke borratu eta beipini, bueno, bale, baina hori beste gauza bada. Soinu etereoa betikotu egiten da idaztean. Finkatu eta betikotu. Zelako lorpen kolektiboa. Eta jente guztiarentzat, hasieran jente gutxik zekien hori. Gaur egunien batzuk analfabetoa dauz. Lehenguan nonbait irakurri dut, Espainian oraindik ez dakit 600 edo 700.000 analfabeto daudela, irakurtzen ez dakitenak. Hori da, analfabeto ez du esan nahi tonto. Esan nahi du ez dakila irakurtzen. Gu euskeraz analfabetoak izan ginen orantxo arte. Nire kontura alfabetatu nintzen 17-18 urterekin, Imanol Berriatuaren laguntzarekin. Euskeraz banekien, banekien irakurtzen, ez idazten. Kontuz, jakin behar nola separatzen diren hitza, zergatik, ze ortografia ipinten zaien, ze mila gauza, eta horre mila gauza dago, ez da erresa. Bueno, gero etorri ziren papiroak eta papera, bueno, listo. Baina importantena da, idaztean jakintza finkotu eta gizarteari eskaini zitzaiola zehark. Zuzenien berez, hitza presente egon behar da, papelarekin ja ez da presente zetan egon. Ulertzen duzu? Bueno. Gero bakotxak egiten zuen nahi zuena, honet dire taula batzuk, lehenengo hasi ziren bustinarekin eta taulak egiten nahi duzuena, hieroglifikoak, Gero hartzen duzu grafia batzuk, hau graziera da, alfabeto latino, bueno, eta hauek, eta bardin dira danak. Danak dira baliokideak, hori da politena. Grafia bardin dira. Baliokidea dira danak. Eta bakutsak balio du bere estilora idazteko. Orain, badirudi bakarra, dan nahi idatzi behar dela inglesez eta ez dakiz, ez dago inolako problemarik. Konzeptua itzultzen da eta kito. Ulertzen da? Beitu, zientzilariak horretan oso temosoa gara, eta zientzilariak asmatu dugu idazkera bat, guretzat bakarrik, baina ja nola ikusten dugun ze garrantzi daukan unibertsaltasunak eta kolektibotasunak, eta nola guk kolektibitate unibertsal bat osatu nahi dugun zientzian, asmatu dugu esate baterako hori. Hori da
testu zientifikoetan, idazkera tekniko bat, integralak, ez dakizera, betoriak, hor, detaile bakotxak esan nahi badauko. Eta horre dire iso arauak. Bueno, euskeraz ere badauz publikatuta, nik idatzi noen horretaz, liburu bat dau, iso arauen azalpena. Guztiok, irakasle guztiok arau berberak mundu guztian. Eta hartzen dozue testo bat txineraz dauena, formula holan dago idatzita. Japoneraz holan dago idatzita. Arabieraz holan dago idatzita. Lengografiatan hemen, batzuk idazten dira eskuinetik eskerretara, beste batzuk goiti bera, beste bat, bueno, ardin da. Hau, mundu guztiko zientzilari guztiok identikoki idazten dute, idazten dugu, eta ulertzen dugu gauza, bera. Hoxe da, guztien duzu ze gauzak, Ondorioak, oin ikusiko dugu gizartean ze pasatzen da. Testu finkoarekin batera, iraultza izan zen, gizartean, legea sortu zen. Eta kuriosoa da, taularen, Biblia, las tablas de la ley, legearen taulak. Hammurabi kodea, legea. Baina legearekin batera, nola gutxi batzuk zekiten irakurtzen, beste personaje importante bat sortzen da. Legea irakurri eta interpretatuko duen kasta bat. Epaileak, zorionekoak. Eta hori gaur egunean ikusten dugu. Bueno, ikusiko da erlijioaren historian bai. Hiriaren antolakuntza, urbanismoa eta dirua, horrela, beste era zer. Erlijio monoteistak orduan sortu ziren. Eta erlijio monoteistak kasualidade testu idatziaren erlijioa dira. Kasta sacerdotalekin batera, Biblia, Tora, Koran. Eta horiek hor dira, Korana ikutu ezin da egin. Itzuli ere ez, Biblia ere ezin zan itzuli. Harik eta imprenta etorri zan eta Lutero ausartu zan. Kontuz. Tora, boteregunen konzentrazioa. Beste zientziarenik aldetik gauz importantea, geometria sortu zan. Importantea, zientziarako, biblioteka egin zan, hori zientziaren kontua da. Alejandriako bibliotekak eta danak egin ziren horrela. Eta esango nuke hirien eta estatuen sorrera ere testu idatzian oinarrituta dauela. Imperioaren sarpena eta kolonizazioak eta gauza guztiak. Zibilizazioa, nire ustez, hizkuntza idatziaren semea, alaba edo aurra edo nahi dozuena da. Bale? Umea. Bigarren pauso importante. Bueno, hirugarrena da, ze zeroa lehenengo izan da. Imprenta. Baina imprenta non sortu zen. Ze beti kontatzen dugu Johannes Gutenberg, baina Txinan ere tontuak ez ziren. Baina fijatu, beren grafiarekin, klaro, eta hemen goiti bera idatzita, eta eskerretik hasita, hemen ikusten da, parrafo hemen amaitzen da, hasten da beste bat. Hola da? Bueno, horretaz lehen esan dudana, komentario bat nire lagun batena, ze beti esaten du ni lagunekin egin du lan, eta UEUko lagunekin, Jacinto Iturbe eta zerarekin, Martxelen Zuntza, izenekoarekin, aztertu zuen bere tesi doktoralean, Martxelek, justu, iso arauen printzipio hori mundu guztian, formulak bardin idazten zirela, eta orduen tesirako joan zan batzen, Txinako testo batzuk, zientifikoak, Japoniakoak, Arabiakoak, Israelekoak, hemengoak, Errusiakoak, frogatzeko, ze, ez dut ekarri hori, behitu hurrengoen ipiniko dut igual, ze itxura daukaten olako testo batzuk eta hemen formula matematiko bat. Eta ez da zer pasatzen. Horrela da, mundu guztian, bai? Imprenta. Bat, kopia ugari, lehen kopia bakarrak ziren. Originala eta gero kopiak egiten ziren. Kopia bakotxean txapuzak egiten ziren, baina originala eta kopia joaten ziren hola. Orain, egiten da bat, original bat, imprenta sartzen da eta kopia identikoak egiten dira danak. Eta gero, klaro, nola asko dago zen, biblioteka mundu guztian. Orduen, hor da, biblioteka dire, memoria kolektiboa. Kontuan esan behar da, pauso bakotxean, persona memoria galtzen egon dela.
Ze ahosko hizkuntzaren garaian, memoria izugarria zeukaten personak, ze errezitatu dute zituzten, Grezian ere bai, antzerki lan osoak memoriaz egiten, eta errepikatzen zituzten. Ulertzen da, memoria izugarria ikusi behar zen. Gero, testu idatziarekin, memoria, bueno, ni orain naiz preokupatu zertaz hitz egin dodan, baina idatzita badauko testua, antxedeko gordeta eta errepasatzen dut eta irakurtzen dut nahi dodanean. Bueno, memoria kolektibo hor dago. Gero, inprentarekin etorri zan merkataritzaren garapena. Errenazimentuan, Venezian eta leku hietan, banku sistema asmatu zen, bankuak, beste klabe bat kontrolatzeko gizartea. Ezin ziren egin banku sistema kontabilidade hon gabe, eta kontabilidade honerako behar zen batetik idatzi, gorde, eta bestetik kalkuluak behar ziren, zientzia garatu behar zen, dana doa batera. Jakintzaren zabalkundea mundu osoan zehar gertatu zen. Ondorioak, bat, kopio ugari, ale bakarraren indar selektiboa gaindituz. Bat. Bi, gizateriaren memoria kolektiboa bibliotekan gordea munduan zehar konsultagai. Mundu guztian biblioteka sortzen. Oso onak. Milioika liburu dauzkatenak. Eta konsulta daitezke. Problema da joan egin behar dela. Bertara joan behar da. Bai? Itzulpenak hasten dira, konturatzen, testo bat euskagu, interesantia bat dira, zergatik ez ditugu beste hizkuntzetara pasatzen. Eta orduen hor dator erlijioaren krisia. Ze, klaro, nola kopia asko dago zen, itzultzen badire testo batera, interpretatu egin ditzakegu bakotxak han jartzen duena, tontoak eskarelako. Ze normalen hizkuntza haindako orapilatxua ze, beti dago esaldiak ez direnak ez batekoak, ez bestekoak eta interpretatu daitezkenak. Claro, interpretatzen badau bakarrik Elizak, orduen badator Lutero eta eitzen dugu hori, esaten dugu, nik, eta zer, nire hizkuntza ama hizkuntzan itzultzen dut, badakidalako, eta nik gaitasuna dokot ulertzekoan dioena. Hori iraultza izugarria da. Errenazimentu kulturala aldentzen da erlijiotik, eta kasualidadez zientzia experimental modernoa sortzen da Galileorekin. Horretaz hitz egingo dugu denporari buruz eta hitz egiten dugunean. Ulertzen da? Importantea da, baina lotuta daudana. Esango didazua hau esetetan irautza bat. Mundu osoan, ez da lokala. Mundu osoan dire irautza guztiak. Irakaskuntzaren universaltasuna, gu izorratu behituena, euskaldunak eta frantziarrak, 19. menderen erdialdean, erabaki izan hezkuntza guztientzako zabaldu behar zala, estaduak gidatuta, baina baldintzak ipinita. Eta Frantzian frantzesa izan behar zan, eta Espainian espainola. Eta horren ondorioak orain pagatzen ari gara, eta Nafarroan ari zarete, eta hiru probintzia Baskongadotan egiten ari dira bai hezkuntza lege berria eta holako gauzak, ezta? Eta hizkuntzarekin hizkuntza ze pasatzen da. Bueno, listo, bale. Eta orain heltzen gara 20. mendera. Eta 20. mendean asmatzen dire bi gauza oso importante. Ordenagailu personala importantea. Ze donok dauka. Hemen aldago. Telefonoa baduzu ordenagailu da. Ez? Danok daukagu ordenagailu bat eskura. Izugarrizko kapazitatearekin. Eta gero interneta, hori lainoa balitz bezala dibujatu dut. Lainoan, esaten da dauela, gordeta gauzia, ez da? Bat, liburua memoria mugatua dute. Internetek eta PCek ez, memoria mugagabea. Infinity esaten dugu euskaltelek, bere propaganda. Bale? Kurioso da. Distantziarik ez da. Lehen joan behar zan bibliotekara. Orain ez du distantziarik. Zein da gure helbidea? Fijatu, gure helbide elektronikoa da, etereoa guztiz, asmatu du, helbide elektronikoa, edo nondik konsultatzeko, nik hortxe nahi badot, begiratzen dut ia kartari dekoten. Hor daukot helbidea, zabaltzen dut ordenagailu eta ikusten dut, kito.
elbidea. Ez da distantziarik, aiba. Eta elbide zarea da, zare virtuala. Horti dabil, espazioa hor. Lainoan, hor dago informazio guztia. Eta gu joan gaitezke, elbide batzuk ipini eta informazio hori hartu, momentuan kasik. Bueno, amarauna da. Amarauna, esaten dutzagu, armiarma zareari, hori da amarauna guretzat. Bizkaiko ita da, Zuek hemen esaten, armiarma guk, Bizkaian esaten dugu, aramu zarea, aramua da guretzat. Bueno, biblioteka virtuala etxean deko. Ez dugu zetan joanik Biblioteka Nazionalera, hango liburu guztiak ordezkau. Anaitasuna, esan dugunek. Anaitasuna, zuk ekarri duzu oso ale polita, baina hartzen duzu, sartzen zara euskaltzen diaren zerean, dana dau digitalizatuta. Antxe doz danak. Bueno, Wikipedia universala. Importantea dago, Wikipedia. Orduan, PC eta internet, hortxe dauz, eta orain, atarako dut, idea hau ez da nirea. Hau da, Michel Serresek, hango jakintxu frantzesei ipini zien adibidea. Esan zuen, memoria, gure memoria ez dago hemen. Gure memoria aparatuetan dago. Externalizatu egin dugu memoria. Kanpoan dago, galdu dugu memoria. Bueno, ni gehiago eta nire edadekoak, baina ni despiste pilo bat izate ditut, memoria, emaztearekin eta askotan esateko, jose despiste etzakiz. Galdu dugu memoria, ez gara arduratzen horretaz. Baina, zerrez famatuak dio, burua galdu dugula. Eta dekogula ordenagailuaren eta interneteko disko gogorrean edo bigunean, airean dago. Edo odeian dago. Gure memoria odeian dago. Pero ameslariak eskara izango ba, odeian bagauz, beti. Beitu, San Denis norden badakizue. San Denis izen zan Frantziako, Pariseko obispoa. Eta zer pasatu zitzaion San Denis historia kontatzen denez, bakizu historia kontatzea libre da, gero egia dan ala guzurra beste gauze bat. Nonbait, etorri ziren barbaro batzuk eta nola ez zuen kristautasuna utzi nahi eta bere printzipioak moztu zioten burua. Eta dau kuadro bat oso polita, hauxe, Le Martyr de San Denis, Leon Bonatek egindate ikusten duzu, hementxe, hau da obispoa, hementxe da honek olako aizkorarekin moztu dio garbi burua, eta burua lurrera jauzi da, baina miraria, santua da horregatik. Bajatzen da, eta bere burua, ez dakit nola ikusten duen, baina hartzen dago, miraria, hori da, horregatik da santua. Eta fijatu, baina detalle polit bat deko kuadro honek. Fijatu zaiteze hemen zer dagoen. Hor dau bere espiritua, bere harima. Fijatu, markatuko dutuet. Ikusten, hortxe dago. Eta horrekin, hori da miraria. Bale? Polita da, ze idea politxa, berak proposatutakoa. Ikusi nori esan, horrek zenba buelta eman dizkion buruari, hori pentsatzeko. Bueno, jazta, orain arte kontatu dizut historia generala, mundu guztikoa, orain euskerarena. Eta euskera, nola harrapatu gaituzte iraultza horiek euskal hiztunok? Bueno, ikusite jo, Big Banga, ahozko hizkuntza. Orduan esan euskera existitzen, baina hizkuntzaren batzuk edo batedaki existitzen zen, eta horietariko bat gure arbasoa. Unun baitetik gatoz. Askotan, jatorriarekin keskatuta dau jentea. Mitzat, ez da misterioa, nun hondik etorriko gara. Gu hemen gagoz, zeratik, aitxeta mat, aitxitxa mumata, arbaso zarrak egongo ziren. Baten bat izango zen. Baten bat, bestela ez ginen hemen egongo. Hizkuntzakin bardin, euskera oso modernoa da. Oso modernoa da. 2000 urte, 3000 bardin da. Badakigu existitzen zala. Baina,
hor egongo zen, baina euskera guk esaten dugun euskera oso atzo goizekoa da, historian zehar. Zaharra, esaten dute danak, hizkuntza zaharrena, bestea bezala. Danak dauz hizkuntza guztia daukete hizkuntza arbasoren bat. Handi datoz danak. Bueno, hizkuntza idatzia, ez dugu. Eskinen enteratu euskaldunok, praktikoki. Bakarri daukagu, Akitaniako eta hilarri erromatarretako izenak eta agertzen dira, Don Emiliagako glosak, 11 mendekoak, eta punto, besterik ez teko. Bueno, pasengo diogu, ez teko. Beste batzuk aberatza dire gauza batzutan bagu, pobre, vale. Imprenta. Imprenta, bueno, ja, imprenta sortu zen aurreko mendean, baina, bueno, hemen orain dala gitxi, uste du Lizarrako batek edo erosi duela liburu hau, edo ez dakit ze historia dagoen, De Rebus Hispaniae Memorabilibus, 1593an, hor agertzen dira imprimaturik, 50 hitz euskarazkoak eta itzulpenarekin. Bueno, latinez edo euskaraz ez dakit nola dan. Latinez egongo dire eta euskaraz zelan diren. Beraz, euskaraz existitzen zen, imprentan, ja. Etxepare, urte honetan. Leizarraga urte honetan, Axularre urte honetan. Beraz, 100 urteko atzerapena, 200 urteko atzerapena imprimategietan. Imprimategi asko Euskal Herrian egon ziren, kontuz. Eta onak. Baina euskara normalizatu gabe, erakunde ofizialik gabe, SSB gabe. Beraz, horra ere, berandu eta txartu iritsi ginen. Eta gero, ez dugu ezer egin. PC eta internet? Bueno, PC eta internet etorri direnien, nire ustez eta mentxe dau nire lagun Maitia Sagrario, askoren kolektibo handi baten hori betalde lan handia izen da, lortu da euskera batua garaturik egotea. Ze ondo, ja badaukugu trena, joan gaitezke internetera eta pezera, tranquil, eta gaur egunean programa gehiena euskera ere bai, badauzkagu. Bueno, digitalizazio garaian PC eta internet biak erabili ditzakegu. Horren problema da erabili behar ditugula. Bai? Bueno. Baote dago euskal komunitate zientifikorik? Wikipedia. Ikusiko dugu zer egiten dugun euskaldunok Wikipedia. Zabalduko dotau, horrek funtzionatzen badau, pazientzia pixka bat. Itxaron apur baten. Uste zabalduko dala, ez da? Bueno, hori da Wikipedia gaur egun, aiba. Interesantea. Irakur dezagun zer dinoen hemen, hau da, euskarazko Wikipedia dago hemen. Normala da, oso interesantea. Bueno, epa. Otsailaren 9 da gaur, ez da? Hemen, ikusten duzuen? 387.000 artikulu euskaraz. 388.000. Ez dire goi mailakoak, badauz batzuk oso honak, baina, pentsatute euskalduna milioi batera eskarela euskalistunak heltzen, ia, bi euskaldun bakotxeko artikulu bat. Nok idatzi dugu hori. Hor dau, jente anonimo bat, lanean dabilena, behitu zelan ikaragarri egin duen. Bi, ni wikilaria naiz eta oso posititzen dut, zer egiten dugun hezkuntzan. Hezkuntzan, hemen hezkuntzataria, nik konbidatzen zaitxuet, sartu euskarazko Wikipedian eta jolastu. Baina nik erakutsiko izuet, hor da zain beste gauza, Hemen dago hezkuntzataria, ze pasatzen da hezkuntzataria? Aiba, hezkuntzataria irakasleentzat hemen atal bat dau, eta ikasleentzat ikusten baduzu hemen, ikasleentzat, 2000 artikulu dauz, kalidadezkoak, ja, jente bat dago, irakasleta dana, idazten duena ikasleentzat, arlo guztietan, zientziako arlo guztietan, markatuko dut, amentxe dau, matematika, 1 artikulu, fisika eta kimika, 160, biologia, geologia, arlo guztietakoa dauz, ikasleentzako espres prestatutakoak. Doke indu hori, fuente bejuna, esaten zena, todo sauna. Inok ez dakit horri zen da, baten batekin du. Ulertzen da? Bueno, egia esan da, nahiko kontrolatzen da, batez ere hau, ze nola libre dan Wikipedia bat txapuzak egin daitezke. Baina,
asunto honetan ari gara persona batzuk nola wiki senior esaten jake edo wiki nagusi euskeraz esaten diogu, euren idea izan da hori, euren idea, eta errebisatu egiten ditugu artikuluak. Eta guk osatu egiten ditugu txukun egoteko. Eta nota ipinten dutzagu gainera, baina esate bateko nik dakidana, baina fizikan esate bateko. Basoa zeuna, agertuko dira artikulu pilo bat izkeraz, fizikaskoak direnak, eta hemen kolore batzuk agertzen dira. Kolorea ja berdea da, kalidadezkoa direla. Fijatu, zenbat artikulu dago zen, horre dana, bakotxadeko bere artikulua, euskeraz. Hori da, lan anonimo bat dagoena espezialista arlo guztietakoa, fijatu, matematika, biologia, geologia, fizika, kimika, eta, bueno, importantea. Beraz, heldu gara, humildadez, baina ari gara. Segitu behar da, eta hori elikatu behar da egunero, bale? Bueno, hori da bat. Bi, ni segitzen dut honekin. Beste gauza bat, artizarra. Ni orain zientziari buruzari naiz, Artizarra da beste inventu bat, zerak egin duena, Udako Euskal Unibertsitateak, eta hemen, badagoz 1000, zer txarto mobidu indut, ez da? Ni, bakizu, geldi egotekoa naiz. Eta 1000 espezialista, ikertzaile dagoz Euskal Herrian, saretuta euskeraz ari direnak. Horrez dira, ikertzaile euskaldunen zera kongresuak egiten dituztenak. Eta hemen ere sartzen bagara ikusiko dugu, nik gonbidatzen zaitu dut sartzera. Hementxe da, aiba. Eta hemen ikusten duzue adituak, zenbat aditu dagoz. Eta taldea dauz, adituak eta taldeak, sakatzen badot. Bueno, eta hemen agertzen di, horre dana dauz, baina zenbat dauz. 1000 eta ez dakizen bat, hortxe dauz. Eta horrek, bakotxak idazten du, edo no konsulta ezake. Bale, venga, beste guza bat. Eta hirugarrena, inguma. Inguma da Euskal Komunitate Zientifikoa, euskeraz publikatutako komunitate zientifikoa. Eta harritu zaitezte, erakundeak, 206 erakundeak publikatzen dauzio zer euskeraz. Egileak 12.500 idazle dago euskeraz idazten. Edo idatzi duena historian, Dokumentua, 55.000 dagoz, artikulu zientifiko edo antzekoak euskeraz idatziak. Nok idazten dago. Gero ez da ikusten, baina, badau, hor dago. Artikuluak 17.000, artizarra, bueno, bardin da. Horre danak horregaz, bai? Hori da, nik komentatu nahi nuena. Baina, segitzen dugu. Aspertuko zaite, baina ni enau ondino nekatuta, nahi nuke kontatu. Gero zuek esateko, behintzat informatzeko. Hau da, ni obseso bat naiz, kasi hitz honekin, Zientzia eraikuntza intelektual kolektiboa da. Guztiena, mundu guztikoa, universala. Universala, ekarpen hori. Hizkuntza batean edo beste nahi. Universala. Mendeetan zehar eraikitzen dana, ez da egun batetik bestera iten. Eta bueno, gu ari gara gure inurri lanean, gurean. Hizkuntza ere bai. Hizkuntza gauza bera da. Hizkuntza da kolektibidade bakotxaren ekimen kolektibo bat urteetan zehar, mendeetan zehar doana. Bien. Eta epilogoan ja amaitzera guaz. Bat, hori esan dut, komunitate zientifiko universal bat dago, euskeraz ere. Bueno, hori interesatzen zein markatzea. Euskeraz badau, komunitate zientifiko bat, eta Eluiarrekoak, eta beste 1000 bat, unibertsitateko irakasle asko, elkarren arteko komunikazioa euskeraz egiten dutena. Ni horren parte naiz. Baina hizkuntza gauza bera. Eta lehen esan duena, hizkuntza izaki biziduna da. Zer da? Sortu, hasi, eta hil egiten dalako. Nietzat, gu bezala. Gu be eskara betiko etorri. Ongo gara. Uste dugu zer garela, materialak garelako. Egu gara materia pentsatzen duena. Hori bada misterio bat, hori beste kontu bat. Bueno, ez da sekretoa. Euskera oso gaizki dago. Arriskuan dago, badakigu. Baina ni betidanik egon da arriskuan. Betidanik. Ni dakidala.
Eta gehiago esango dut, hizkuntza guztiak arriskuan dauz. Danak hilgo dira. Noiz ez dakit. Danak, Dana dauz arriskuan. Baina, batzuk eduia eriotza dultzea, beste batu traumatikoa, baina dana dauz arriskuan. Baina, bizirik gauz. Hau importantena. Bizirik gauzen bitartean, hori da espeziak bezala, naturan dauzan espeziak. Galtzeko arriskuan dauz, baina bat erresistitu egiten dabe. Eta biztakoa da, hizkuntza eta euskera, holakoa da. Erresistente batzu gara. Betidanik ezagutu dut hori, eta historia guztia hola da. Bueno, nire urteetan, baina badakit nondik atozen, Nik askotan desesperaturi nagoenien pentsatu, baina hain dela 50 urte, ni Bilbora joan nintzenien, lehen hau, 60 urte Bilbora joan nintzenien ikastera, zer aurkitu nuen, anedota hori esan dozuna, ez da? Zer aurkitu nuen ikantxe, Bilbor zan herri kolonizatu bat, eta orain be herri kolonizatu bat da. Hori holan da, baina analizatzeko egoera, analizatu behar da, bere gordinean kolonizatuta gauz. Zergatik, indar potente batek kolonizatu nahi gaituelako, eta batzuk mente kolonizatu daukate, eta beste batzuk erresistitzen dugu. Hoize da, baina, erakutsi didana, nire bizi esperientziak erakutsi dit, posible dela biziraute. Eta hobeto gainera. Nik uste dut, ez karela konturatzen, baina gure belaunaldia, esan edo gure belaunaldia, ez da nire lana, ja jubilatuta egonda eta ja desagertzen ari garen asko eta asko, ikusi dugula hori, parte hartu dugu prozesu horretan, eta ikusi dugu izugarrizko evoluzio bat. Pentsa ezina zan, Iruñera etorri zanien, esatea, izan balidaten niri hau gertatuko zala, gaur hemen egongo nintzela onlako gauzak esaten, zango, zoratut ezauz. Pentsa ezina, ez dako soluzio, nik ez dakit zer egin behar dan, salbatzeko. Badakit erresistitu behar dela, eta landu egin behar dela, eta praktikatu behar dela, baina, esan behar dut, importantena, nire ustez, komunitate trinkoak sortzea da. Ez da zetan handia izan. Komunitate guk hartu genduen, ura etorri ginenien, erabaki bat, unibertsitatea ingo dugu euskara utzez, edo ez dugu ingo. Bestela ez zaigu interesatzen. Erabaki genduen, eta bizirik gauz, eta egiten diar dugu. Hori da kontu. Erabaki kolektibo bat. Hori esan da, lagun kuadrillak, taldeak, erakundeak, lantegeltan, eta nire dugu epilogo, inolako bermerik ez dugu bizirik irauteko. Inolako bermerik, baina ez gara inor baino bitxiago. Hori euki behar da, klaru, mente kolonizatuta ez dagoen bat, pentsatu behar dugu, potenzialki besteak beste garela. Txikiak, bale. Txikiak bere edertasuna eta bentaja dauzka. Handiak beste problema batzu dauzka. Disgregazio guztia. Gaztelania, hain potente dela eta ez dakiz zer, nik Ego Amerikako gaztelania, ez da gaztelania, espainola, ez dut ulertzen, askotan. Ari da disgregatzen leko guztia. Inglesaz tinotzuet. Zer pasatzen dan. Kontuz. Horregatik inot, aldatzen. Euskaltzaindiak 103 urte dauzka. Zeo zer egin du, 103 urtean. Euskara estandarra prestatu du, zeo zer egin du. Eta gero dauz, berbalagunak, euskaraldia, ariguneak, danak. Hor dago, jende bat, bakoitzak iniziatiba bat du, eta dana bide berean doa. Ez esango izut, ni danak animatu behar ditut. Eta orain, gainera, orain dator, korrika. Eta epilogoia bukatzeko, esango dut, beste lagun baten testo bat, irakurriko dut. Euskara, beste hizkuntza bezala, altxor universal bat da. Denona dalako, agortzen estelako eta doainekoa dalako. Denona da, dena privatizatzen ari dan sasoian. Tomaia. Ez da agortzen erabiliz, zenbat gehiago erabili, hobeto. Ez da gastatzen. Beste produktu guztia, materialak, erabiltzen duzu, agortu egiten dira eta ondatu eta boten behar dira. Hemen alrebez.
Eta doainik erabiltzen dugu, gehiena ordaindu behar izaten denean. Ni hemen hitzaldien ari nahi zamoten, oso posi nau. Eta emoten du nahi doalako, listo. Joseba Sarrinen handiak idatzi zuen hau, azken korrikan. Nire ustez marabila bada. Hau da, eske da, irakurtzen dutan bakotxean, esateko baina, nola pentsatu daiteke hori? Bueno, horrekin geratzen da. Eskerrik asko. Boize da. Oain, nahi duzuna. Bueno, eskerrik asko aguantatu non zuelako, ni disfrutatu indut. Zer esango izuet. Eta... Bai. Eta, orain itzaldiaren txanda da. Zuk esan nahi duzuna eta zuek esan nahi duzuena, libre da esatea. Ez dozu ezetan egon, ados nik esan dakoarekin. Nik azaldu du, ni sentitzen dutena. Uste dut, gauzak horrela diela. Batek esango du, ez dakiz zer. Esakeratu bat zara, bale. Optimistegia zara, bale. Nahi dozuena esan, baina Nikola ikusten du mundua. Optimista beti izan zara, ikusten dut. Eta behar badak optimistak izan behar dugu, baina aldi berean ikusten duguna ere, esaten dut, gaztelania bizigaeratzen ari da, inglesa ere bat, baina ala ere, gehienetan zama bat bezala bizi dugu gainean hori. Bai. Nik uste dut ala ere ez gaudela, berdintasunean eta horretan. Ez da pentsatu ere. Horregatik, aleginak ere, nik uste dut beste bat behar duela gure aldetik. Bai. Horain, prestote gauden aleginak egiteko horrela beste zalantza bat. Bai, ezuke ondo dau, edo zein eztabaidatan eta ikusi behar dira alde guztiak, aurpegi guztiak zegu, ez kara linealak, ez kara forma bakarrekoak, nik ikuste ditut, zuk esaten dituzun gauzak, baina netataino evidente dira, ez ditut kontatzen. Aber, ulertzen dan, horretarako jente asko dau, ondo dau, horiek ere behar dira, eta xaxatzeko eta beste mila gauza egiteko. Konturatu behar gara, zenbat injustizia egiten ari den gure kontra. Esate baterako, ze karga daukagun, nor da epaile bat, ignorante, hori esan dezakegu, ez da? Esaten duena, 5. hizkuntza zailena euskera dela, baina, nola neurtzen duzu zailtasuna eta ze? Baina hori objektibo alda, zuk ez duzu izan behar itxuak moduko haolantzi jueza, balantza batekin dabilena eta justiziaren alde ingo duzuna, baina ze esaten duzu, bale. Badakit, hori da, baina, klaro, atzetik interes asko dagoz. Hemen dau bat, imperialismo orokorra, mundu osoan. Batez ere ekonomikoa dana, baina politikoa ere badana, kulturala ere badana. Claro, errez onartu da, inglesa lingua franca. Lingua francak egon dire beti. Lingua franca guztia desagertu dira. Greziera izen zan bere garaian lingua franca. Latina izen zan bere garaian lingua franca. Oain moda da inglesa izango dela. Baina gaur egunean, interneten garaian, badauzkagu itzultzaile batzuk, muga hori apurtu dezaketenak. Eta gero, zergatik publikatu behar da hizkuntza batean? Ondo, ni hizkuntza guztien alde nago, aber esaten dudan. Nire ustez hizkuntzak identikoa dira, nire ustez. Nik badakizkit, lau, zukun xamar. Baina, bardin pasatzen naiz batetik eta bestera. Baina nire nortasuna, badakin du nagoen. Besteak, bale. Baina ja, imposizioa, beste bat gainetideko gunean, aparato guztiarekin, ze da, aparato politiko-militarra eta dana dagoa, gainean, imposatzen. Bale, egia da, hori da gure problema. Nola organizatzen gara horreri buelta emateko? Bueno, aleginak egiten ari gara, bakotxa bere arloan. Nik berriro dinot erresistitu behar dugu, baina ez beti erresistitzen egoteko. Erresistitu behar dugu aurrera pausak emateko. Bueno, ez teko soluziorik. Nik ez teko soluziorik. Ikuste ditu problema, baina txirritak esaten zuenez,
konsejo honak ematen ditut inusentien tartean, ezta? Zaiatzen hasi esaten, trinkotuen behar dugula gure hizkuntza, trinkotu zer da? Egon behar da persona batzuk, leku guztietan, aldaben guztietan, eta zera, euskaraz hitzen da benak. Importantena da, kuriosoa, ez da internet, ez da biblioteca, ez da hizkuntza idatzia, importantena ahozkoa da. Beste guztiak hilda dauz. Sortzen diren momentutik hilda dauz, betiko. Antxe lapida bat ipini eta betiko dauz. Orain, ikasteko funtseskoa dira. Funtseskoa da hilda, dagoena. Fosila da importante. Ikasteko, ze gure memoria ez da handia. Gordetzen badugu memoria, erabili dezakegu 1000 usatarako, bale, konforme. Baina, hiltzen bada hizkuntza hori ez da unau bizkorturik, Ulertzen da, importantena bizirik irautea hori da. Claro, eta noizean behin posak hartzen ditugu. Ni esate baterako, Bizkaian, ez da? Bizkaian 1000 gora bera dauz, bai, leku guztietan bezala. Baina, azkenengo bertsolari txapelketara joan nintzen, eta Nafarrokoan bardin, eta Iparraldekoan bardin, ni bertsozalea naiz ikusten ditu. Aldaketa generazional handia ikusi da, izugarria, eta posez betena. Bilboko zera finalean, azte pilo bat zegoen, bakotxa bere martxan antxe. Euskera honean, maila izugarrian. Bueno, Iparraldekoak entzun ditu nien finalean, harritu nintzen gazteak, ze ederto egiten zuten. Eta gero, Nafarroara etorri nintzen, eta beste horren beste. Hemen, zeo zer pasatzen da. Bueno, gure lana da erreleua motea. Guia, azkenetan gau. Ni esate baterako, ez dakit. Badakizue, esaten da, bedartxarra ez dela sekula hiltzen, baina hil egiten da, bedarra ere bai. Ni naiz bedar klase hortakoa, bai? Baina joango naiz, bale, ulertzen. Hoiek emoten duzten niri arnasa. Nik hori ikusten dutenen arnasa hartzen dut. Edo eman dizkizu edan datuak, ez da? Nola da posible 380.000 artikulu egitea voluntarioki. Ulertzen da? Hori voluntarioki egiten da, bolondrez modura. Eta, Euskal Herrian beste guz askotan be bolondreza dauz. Askotan, per capita nik ez dut uste munduan beste bat egongo danik hain beste bolondrez dekonik. Beste lurralde bat. Gure defekto guztiekin. Botere gutxiarekin eta bitarteko gutxirekin, hala ere bizirik gaudela, eta beste hizkuntza asko, gu baina askoz ere botere gehiago dutenak, ez dira igual maila horietara iristen prozesuetan. Alegin duen behar dugu. Alde ona ere badugu, tematu gara aurrera egin behar dugu. Eta ze kulpa dugu euskaldun jaiotzeagatik. Da, gure problema, gure pekatu bakarra da euskaldun jaio egin da. Eta zer, mentxe gauz, eta garro, eta utzi egiten dugu. Nik beti esaten dut, nila bilogak eta dauzka txikitsu bide, dauzka, hemen Atarrabian dugu biloga bat, ondin ontxe urte bete indeguena. Atarrabian. Hor dana dire euskaldunak, bale, jazta, etxean. Ni badakit gitxienez 80 urte barru, edo 100 urte barru euskera existiduko dela. Bilbondeko beste bat 2 urtekoa, hori beste batzu nagusiagoak, ulertzen da, ja badakite euskera zitze egiten, Gure horrela hasi ginen. Eta, enbida trinkotu hori, landu, gehitu, eta burruka dau leku guztietan. Ikusten da, Nafarroan dau movimentu bat. Ni fijatzen naiz olako guzetan, eta postu nau. Orain, sufritu behar da bela? Claro, baietz. Eta zer? Baina guztua moten dugu, Ez masokista garelako. Kontuz, ez txako guztetan inori sufritzea, baina ekinean lortzen dozunien zeo zer, horrek emoten dau postasuna.
Ni horrekin geratzen naiz. Zer esango dizut? Predikatzaile modura jaio behar nintzen. Bai, ondo egin da, horien bida. Deabruarena da, deabruak askotan arrazoi egiten da. Venga. Bai. Bueno, nik etxetik esango dizut, ezta? Ni posi zuarre hartzen ditut, etxean ikusita, esate bateko horren burruka, gurasoak, nire bilobenen gurasoak ari dire, pantailak euskera zenuteko. Burruka bat da, importantea, Eta hori lan egin behar da, pantailak hor dauz. Baina guz asko egin dire, Google eta euskera dauz, zer gati dauz, baten batek burrukain dagoelako, eskari egondalako, eta, klaro, eskari justua da, hori da asuntua. Asuntua da, nik beti sinestu dut, arrazoia daunkala, justizia zala, justiziaskoa zala gure lana. Ni konbenzimentu hori eukidut bizitza osoan. Unibertsitatean egon ginen, nien hasi ginen nien euskarazko klaseak emoten, eta esaten zuten, bale, klaustroa etorri eta lehenengo klaustroa kantxele joan. Erabaki genduen batzuk, guk euskara utzesi bingo gendula. Eta hasi ginen eta eiten genduen, nahi ba. Eta gero esaten, euskara existitzen da. Eta euskara, eta gero ni goratzen naiz esaten zigune, nolan oso jatorra zan bera, baina zan andaluza zan bera, eta egun batean, oye, ¿sabes que da gusto oíros hablar en euskera, sí, con esa naturalidad y tal? Pues, ¿qué creías que era esto? Ahí valía. Ulertzen duzu? Ez que bestela ez dira enteratzen existitzen garenik, enteratu behar dira. Bueno, jente asko dago lanean. Orain, borbor dago, hezkuntza kontua, zera eztabaida izugarria, nik irakurtzen dutena, prensa nik irakurtzen dutena, nien nago barruan. Ez teko ja esango duke horretarako indarrik. Hori euren lana da. Nik segituko du lanean nire neurrian. Baina belaunaldi bakotxak bere egin beharra ditu. Eta konfiantza auki behar da. Nik beti esaten dut, nire hitza da, nik konfiantza dut, batzuk altzatuko direla, bale, baina ez da. Ez que ez tekot beste daturik, ulertzen duzu. Da konfiantza kontua. Eta horrekin dinot, beti lehen esan dutana, ez da sekretua, euskara arrisku bizian dago. Naiz eta orain ez dagoen epe laburera desagertzeko bidea. Epe laburera ez, ze bagauz, ez dakit, milioi bat ez kara alduko, baina euskara dakigunok eta asko horretarik asko erabiltzen dugunok, bizirik gaudenak, bizirik gauzen bitartean euskara bizirik dau. Ze euskara gugan bizi da. Claro. Orden, noiz arte biziko da, hobetzen badugu, gehiago. Eta gure seme alabak eta bilobak eta hitzen badabe, irongo dugu. Hori da kontua. Hori sinestuen behar da. Ez da fede bat fundamentu gabekoa. Da fede bat, esperientziak erakusten dit, horrela funtzionatzen duena. Fede horrekin erresistituz, gitzen ez bizi. Eta gero gerokoak. Importantena bizitzea da. Bueno. Zeo zer behintzat pentsar hasi badizuete, eta zeo zer bueltak emoten baizkizue buruari, jani zorioneko naiz. Urrengo hitzaldia diferenteak izango dira, Urrengoa egiten dut propaganda, izango da Greziaren garaiko lehenengo neurgailu zientifikoa. Eta sinestu idazue oso polite dela, eta zen marabilak egin daitezken ezer gabe kasik. Pentsatuta. Hemen dago indarra. Pentsamentuan. Eta hori da lorpen bat Greziarren naturaren filosofoena. Horretaz hitz egingo dugu, urrengo hitzaldian, eta etortzen bazaete, ni oso positiboa naiz.
Baina, eta hola poliki, eta gauza normalak, ilusia auki behar da euskeraz egiteko, batzutan ez da, euskaraz eta zetaz, beti gauza berberak eta euskaraz edo zertaz. Gure norma zan, Bizkaian mugimenduan, ni ari naiz 20 urte inguruan, eta bat zegoen olako giro diferentia zan, beste bat. Baina euskaltzaleak dunden gitxi, baina esaten genuen, edo euskerak danetarako balio du, edo ez ezetako balio du. Hoi zan gure lema. Danetarako balio du. Klaro balio du, eta bestela asmatu egiten dugu. Beste gauze bat esaten, anekdota esan duzu elektroiarena, ez da? Esango dizut, nik deko anekdota personala oso polita, maitea, eta aldatu zuena pentsamentua erabat, eta tontokeria bat. Ingineritza eskolara joan nintzen ikastera Bilbora, 17 urterekin. Dekoten, 1975 ikusteko, 75. Eta oso gauza selektua zan, elitista, ingineritza eskola Bilbokoa, hiru ingineritza eskola zeuden estaduan, Madrid, Barcelona eta Bilbo, punto. Orden zan, elite kontua, ni ez, esan nahi dut, ni persona normal herrikoan nintzen, baina gure haitxeek eta horrek nahi zuen guk estudiatzea, bai hasta. Eta ni joan nintzen. Eta bazegoen bazeuden kanpotarrak, bai, kanpotik esan nahi dut, kanpotar Espainiatik kanpokoak. Eta bazegoen venezolano bat, Mendizabal deitzen zen, kasualidade, euskal jatorrikoa. Gero, haren arreba, gero ezagutu dut eta ikastola mugimenduan dago. Bueno, bale, nire edadekoa. Eta egun baten antxe klasean gagozela etorri zan nigana, berak susmatzen zuen zeo zer, eta esan zidan, oye, Etxebarria, tú ya sabrás euskera, ¿no? Pues claro. Y, oye, pues me tienes que decir, ¿cómo se dice en euskera electrón? Joder. Geratu nintzen zuri. Eta nire reakzioa izen zen oso polita. Eso no se dice. Behitu zer erantzun emonio, eso no se dice. Eta egia esan esaten. Nire etxean, nahiz euskera esan, electrón esan esaten. Baina gero, hasi nintzen, y por qué no se dice? Holan hasi nintzen. Ulertzen, zergatik ez da esaten. Horrela hasi nintzen, alfabetatzen. Zezan, nola esango dut hori espadakit nola idazten eta irakurtzen da. Eta nire kabuz, hasi nintzen, anaitasuna irakurtzen. Nire arreba batek emazia, zarra, arek, behiaba, ni baino landuago zeukan da asuntua, ezuk irakurri errebista, bale? Hasi irakurtzen edo jo. Suplizio bat zen, klaro. Analfabetoa nintzen euskeraz. Danok izen gara analfabeto, nire edadekoaz, danok. Bueno, baten bat egongo zan basekiena. Baina ekina, eta ikasi nuen. Bueno, anekdota hori da. Baina, klaro, eta horrek erakutsi zidan euskerak balio izateko danetarako behar zola. Arlo guztietarako. Eta beraz, ni ingeniaria ben nintzen, ingeniaritzako gaiak ere euskerazen behar nituela. Horrelako simplea. Beitu zelako erabaki bat. Ume moko batena, 17 urte. Ondino, adin nagusikoa nintzen, erabaki hori. Eta ametxe da. Orain dino, disfrutatzen edo zetaz. Claro. Baina, behar da interesante izen gaia. Horregatik bitu, Bilbon dekogu, orain hasi naiz kurso hontan, enteratu diren. Hango auzoko batzu, berba lagunak eta itzen da bezenak. Ikastolako andereñoak eta izen direnak eta irakasleak. Ja, jubilatuta. Enteratu dira hitzaldiaz eta, eta zergatek ez dikuzu esplikaten haure dauz keskatuta irakurri eta entzun dabe mekanika kuantikoa, fisika relativista, relativitatearen teoria, eta ez dakiz erretan. Esplikatu behar diguzu hori zer da. Bai, bale. Eta batzen gara hemen bezala hilean behin, eta ematen dizkiet txarla laiztago, hau baino, esango den duke, esplikatzen termino simplekin, lehengo astean esplikatuko dizuet hemen denporari buruz, zer dan denpora absolutua Galileoren gai, hori esplikatzen egon naiz. Baina berra normalekin, eta interesaturik, eta ez dire zientzilariak, dana die letratakoak esango den duke, eta pusik entzuten dute. Ulertzen duzu, asuntua da
gai bat hartzea, eta lantzea, eta konfiantza eukitea, gai garela. Lehenengo ni neu, gai naizela, esplikatzeko ulertzeko moduan, eta besteak euki behar duen nigan konfiantza, ulertuko dutela minimo bat. Eta ondo pasatuko dutela horretaz hitz egiten. Ez da. Hori da, baina barrido dinot, nire martxan nabil horregatik. Denpora dukot eta egiten dut nahi dudana, eta baten bat badau pres nirekin egoteko hortan, ni laguntzen diot, jazta. Ni laguntzeko no. Ulertzen, hori da idea. Eta baina jakinaren gainean ez da lan idea. Jakinaren gainean jentea behar dozu, berbaiteko. Ni horregatik, esate bateko, ez dut erabiltzen telefono mugikorrik. Aspaldi itxi nuen, zergatik, zoratu egiten dute. Unibertsitatean eta danak deitzen ez dakiz zer eta txo, nahi badozu nirekin egon aurrez aurre. Horako simplea da. Eta zergatik egiten nuen hori? Bueno, ni boterean nengoen, claro, irakaslea. Atendituko zaitut nahi dozuna, baina etorri nigan. Ikusien behar zaitu. Komunikatu behar dugu ezke, ni sinesten dut ahozko hizkuntza. Sinesten dut. Hori da, eta besteak sinesten dute ez dakizetan, baina ni hori WhatsAppa ez dekot. Bueno, gezur txiki bat esaten badekot eta ekarri dut gaur ere ona telefono bat badaukot, baina bakarrik daukate telefono hori nire emaztea eta nire alabak eta nire etxekoak. Eta erabiltzen dut edo zer gauzatarako abisatzeko. Listo. Bestela, etxeko telefono. Deitu eta albadot hartuko. Zoramena da lako. Bai, baina nila baina zoratu ingo nintzateke. Ulertzen duzu, zoratu ingo nintzateke. Baietz. Horregatik esplikatu dut nire enamoruten hauela Wikipediarekin artizarra eta gauza horiekin. Ni sinesten dut horretan ere. Baina ja ez da nire belaunaldi horri. Hori ja gazteak endea da. Claro. Bueno, di benetan ez dugu sensazio hori sufritu dutenik asko bizitzan, Bai. Lana gogor egin da, hori argi dago. Baina, egia esan da, zer esango dizut? Ez deko sensazioa, nik bitxien ez deko sensazioa bizirin nahuela. Eta hori ez da bitxi. Ulertzen duzu? Bizirin nahu, bale. Iten dut aldo dana, bale. Baina bizirin nahu. Hori bai. Eta badakit hori akabago dela, laster. Aurrera pauso, hundiek egin ditugu ere bai, kontzienteak. Handiak. Handiak, eta adibidez, divulgazio mailan, zientziarroa. Bai. Divulgazio mailan ikustut ariora dugun indarrakin, euskeraz, divulgazio gehiago egiten dela zientzietakoa, gaztelaniaz edo frantzesez, bai, bueno. Nere inbertsua da, bueno. Tamainoa kontuan harturik, gehiago izanen dire besteak. Ez, baina ez abiztxarto proporzioan, ez dakit dakigun, kontziente garen, zelako taldeak dauden, zer nolako taldea dauden Euskal Herrian, euskeraz. Eluiar taldea da pasada bat. Taldea. Egiten duen lana, ez dakit, errebista ez dakit ezagutzen duzuen, Eluiar Erdizkaria, hori duintasun guztia edo nun presenta daiteke. Ez bakarrik estetikoki. Euskera kalidadezkoa, artikulu interesgarriak. Zerbeza gehiago behar da. Ez kara inor baino gehiago. Pentsau berez, ez dugu lehiaketarik ezin dugu egin. Baina, gure mailan, txukun eta gozagarri. Hori importante.
Bueno, bardin. Unibertsitate askotan Bai. testuak erabiltzen dituzte ingelesez. Bai, bai. Eta Bai. ere lortu dugu Bai, bai. testuak Bai, bai, euskaraz bai, bai, bai. kalitate honekoak asko beste batzuk. Bai, bai, bai. Euskarakoak, eta hori. Ez, irakarle oso nadaoz, kontuz. Gaztea, nik konfiantza dut gazteengan. Gu, baino 1000 bider hobeto prestatuta daude. Gu euren edadean eskinen eta arrimatzen ere horrek daukaten prestakuntzara. Eta hemen gauz, etorri gara. Orain nik esaten dut, egin. Konfiantza dut. Eta hori jakinaren gainean oso gaizki gaudela. Jakinaren gainean hori ez dut esaten, hori badakit, dano dakigu. Bale? Bueno, Nafarroa, biba Nafarroa. Eta etorriko naiz urrengoan pozik. Urrengoan oso pozik. Izango da, hemendik hilabetera. Eguntzaldi dira, eta eguntzaldiak izango dira, hilabetera mugitzeko bigarren asteartetan. Asteazkenetan. Asteazkenetan, bai. Urrengoa izango da, martxoaren 9. Beitu, labur esan da, ez badakizue zera? Martxoko hitzaldia izango da, nomona lehenengo neurgailu zientifiko. Aprilekoa izango da argiaren historia. Zer dan argia? Baten batek baldaki zer dan argia. Horretaz. Eta horren historia zientifikoa. Eta ja bukatzeko zer dan denpora. Baten batek baldaki zer dan denpora. Nik ez dakit, Argia denbora zaila, baina biek gustatzen ez. Ba, ni egongo naiz hitz egiten ordu bete horretaz eta ez dakit zer diren. Abisaten dizuet. Orduen ikusteko, Baina ondo pasatzea da kontua eta instruitzea, Ez da bakarrik ondo pasatzea. Bale, 1000 eta 1000 esker. Hala.